Bueno, lehenengo pentsatzen dugulako gure erantzukizuna dela, gu además organismo publiko bat gara eta orduan gure erantzukizunaren barruan dau parte hartzea honelako foroetan eta ganera turismo arloan emakumea paper oso importantea dauka eta berdintasunaren inguruan aztertzea turismoaren inguruan ere importantea da guretzat. Bueno, ya hirugarren aldiz parte hartzen dugu eta pentsa dugu bai, oso importantea da landa eremuetan emakumeak turismo turismo negozioetan eta dekoien parte hartzea, normalean landa eremuetan turistikoki agente guzti gehienak emakumeak dira eta orduan nahi dugu aztertu zergaiti dan, ze onuragarri dakazen, ze apur be bai etorkizuna zein dan eta aztertu nahi dugu zein dan eragina be bai landa eremuan emakumeen paperana. Bueno, egi handia da, ezta? Azkenean hemen dan jaioten gara bardinak eta gero gizarteak eta inguruak eroaten gaitu desberdintasunak nabaritzen, ezta? Eta hori importantea da bebai, beste atzeti datozen belaunaldietarako bebai jakitea, gure eskuetan dagoela berdintasuna lortzea, ez aldatuta eta estereotiporik ez sortzea. Emakumeak eta gizonek pertsone gara eta helburuak eta eskubideak eta danak eukin behar dugu berdinak eta hori lortu behar dela. Eta gizartea lagundu egin behar dago hori izateko eta ez alderantziz.